Aurreko bideoetan egin ditugu gelak eta sartu ditugu ikasleak gure ikastaroetan. Bueno, orain ikusiko dugu, Moodlek badauka aukera, milaka aukera gauza batzuk egiteko, eta momentu batean eman aldu bizka bate hori galtzen garela. Baina, momentu batzuetan gauza simple batzuk erabiliz, gehienak ez ditugu ukitu behar, ondo egingo ditugu gauzak. Bueno, egingo dugu lehenengo gauza izango da forma bat ematea gure gelari. Normalean, saiatu behar gara beti intuitiboa egiten. Daukan itxura edo forma edo formatua izan behar da erakargarria eta batera erreza erabiltzeko ikasleekin. Baditugu era batzuk, bakarrik ikusiko ditugu 3, baina badaude beste batzuk, gero frogatua dituzue, aurkezteko gure ikastaroa. Gehien ikusten duguna da orain momentu honetan dagoena. Atalak, hemen dago lehenengo atala, nik hemen egin ditu froga batzuk, 2. atala, 3. atala, hauek oraindik badaude izena eman gabe, baina editatzen baditugu hemen aldatu ditugu izenak, eta orduan, joango gara ikusten nola eman forma desberdinak. Azteko oso importantea beti. Sartzen garenean, Moodleen, noski, edizioa desaktibaturik dago. Edozein gauza egiteko beti, egin behar dugu lehenengo gauza da aktibatzea edizioa. Aktibatzen dugunean edizioa, bitu nola aldatu den guztia, editatu agertzen da, bai ariketa guztietan, bai ataletan, beti editatzeko ikurra agertzen da, eta orduan hori egingo ditugu aldaketak. Egingo dugu formaren aldaketa. Gero bakoitzak ikusi, zein den beraren txat ez dakitea kargarriena edo berak zein aukeratu erabiltzeko. Horretarako joango gara, torka honetara, eta sakatuko dugu lehenengo aukeran, editatu ezarpenak. Eta bitu, hemen bazegoen izena eta bar, eta hemendik aurrera, deskribapenak egin agerituen, badago hori, aukera pilo bat. Baina gedituko gara honetan, ikastaro formatuan. Eta hemen badaukago ja aste formatua. Hori da, orain geneukara. Guztiak zutabe batean eta hor agertzen ziren atal desberdinak. Ikusiko dugu beste pare bat bakarrik, hemen badaukagu aukera batzuk, baditu aukera batzuk, baina erabiliko dugu pare bat. Gero, nahi baduzue zue frogatu dituzue besteak. Bi hauek, nire ustez dira, nahiko intuitiboak edo behintzat itxura aldatzen diote pizka bat. Lehenengo aukeratuko dugu griz. Eta griz horretan aukeratzen badugu, hemen berriro daukagu aukera pilo bat, baina normalean kasurik ez, jarraitu dugu aurrera, eta ja dagoen moduan gorde eta itzuli. Ikusten duzuenez, aldatu da pizka bat edo guztiz formatua. Horren agertzen dira atalak banan-banan botoi batekin, sakatzen dugunean atal batean, hor agertzen dira bere materialak edo, pasatuko gara hobeto desaktibatu edizioa, ikusteko ikasleak ikusten duen moduan, eta orduan, hemen atalaz joango naiz ikusten zer dagoen bakoitzean eta publikatu dudan materiala. Nola ikusiko duen ikasleak. 2. atalean, zegoen bakarrik esteka bat eta testu bat eta bideo bat, 3. atalean bideo bat bakarrik, eta beste guztietan ez dago zer. Aktibatzen badugu edizioa, hemen kontuz batzuetan beti egon beharko zarete aktibatu, desaktibatu edizioa momentu batean. Aktibatzen badugu edizioa, hemen ikusi aldugu atal bakoitzari irudi bat eman aldiogu, bakarrik izango da bilatu irudi bat, aukeratu irudi bat ordenagailukoa, selekzionar artxibo, nik kasu honetan hartuko dut hau ja jarrita zegoelako baita ere bestean, eta igo fitxategi hau. Gorde aldaketak, eta badaukagu, bakoitzean jarri aldiogu, bilatzen badugu zer ikusi daukan irudi bat, gaiarekin jarri aldiogu hemen hasieran. Bakarrik hori egiten, txantz imaz eta aukeratu ordenagailutik. Erreza eta bintzat forma desberdina emango diogu bakoitzari. Eta hemen berdin, sakatzen badugu 2. atala, hor berriro, aldatu aldiogu, sakatzen badugu edizioan, idatzi aldugu izen berria. Amaitu, eta gero intro sakatu beti,
izena hartzeko. Bestera batzuetan sakatzen dugu kanpoan eta ez da aldatzen izena. Beti idatzi eta gero sakatu intro. Bueno, hau da, bigarrenera, erakusteko, irudi politak jartzen baditugu hemen nahiko erakargarria izan alda eta nahiko garbia, atalez antolatzeko, eta, aktibatzen badugu edo ikusten badugu beste bat, editatu esarpenak, kasu honetan jarriko dugu jaiziko gara bera, ikastaroa formatua, eta kasu honetan aukeratuko dugu gaiak fitxetan. Esango diogu gorde eta itzuli, eta orain ikusiko duguna izango dira fitxak edo pestainak. Baita ere, nahiko intuitiboa eta nahiko garbia ikusteko gai guztiak. Desaktibatuko dugu edizioa, ikusteko ikasleak ikusten duen moduan, orokorrean daukagu foroa, gero ikusiko dugu, eta gero atalez joango da ikusten, beste era batean. Pizka bat antolatua, hori, pestainak erabiliz. Hori dira, nire ustez, gehien erabilia ditugunak, gero bakotxak ikusi, baina besteetan, gotoi formatua batzuetan ez dakit ondo egiten duen, niri bentsan ez dugu funtzionatu askotan, eta gero beste guztiak, frogatu nahi baduzue, baina nire ustez, argienak dira griz, gaiak fitxetan, eta azte formatua. Nire ustez hori dira, garbienak. Gero hemen itxura eta horrelakoetan badaude gauza batzu, baina normalean ditugunak ukituko. Horregatik esaten dut, aukera milaka, baina erabiltzeko batzuetan, batzuekin nahiko daukagu. Hor erakutsi, eta hor geneukan eginda fitxetan. Zuek egiten duzuenean zuen kela, gero aukeratu gai bat, zein gai nahi duzuen, erakusteko. Batez ere, beti kontutan hartu. Erakargarria, baina batera batez ere, garbia eta intuitiboa. Hori da importantea, bale?